egin dena den garaien gur garai berdina sarituko naiz, baina beste kontu batzuei atentzioa jarriz. Bueno, ni Aitor Antoniano naiz, historia ikaslea naiz eta Navarrete Arabako Kultura Elkarteko kide naiz. Navarrete Kultura Elkartea, bueno, Gasteizen batez ere aritzen den kultura elkarte bat gara, bertako historiaren, memoria historikoa egiteko apur batez, batez ere memoria garaio hori dagokionez, ez? Nafarroaren historiaren memoria egiteko apur bat. Bai, bueno, banatuko dute hitzaldia lau zatitan eta laurak ere nahiko modu orokorrean azalduko dituz, bueno, zetasunetan sartzeko ere emango dizkizue nahi baduzu erreferentzia batzuk, ba, badaudelako non hartu interneten eta badaudelako bibliografia ugari, nahiz eta ezaguna ez izan, ez? Bueno, lehenengo zatia izango da apur bat ikustea Nafarroko erreinuen handi datorren, non sortu zen eta zeintzuk izan ziren bere lehenengo pausoak. Bigarren zatien jasartuko ginateke, 12. mendeko mendean egon zen gatazka horretan, bideoaren ikusi duguna, baina apur bat tratatuko dut gatazka orokorrean, ez? Hau da, bai Gipuzkoan gertatu zena, baina baita Bizkaian, Araban, Riojan eta Burgosen ere. Hirugarren atala, bueno, deitu zen niatenean hitz egiteko apur bat tenentziei buruz zen, hemen bideoan azaldu du nahiko ondo Iñaki Sagredo, zer den tenentzia bat, baina bueno, sartuko dut Pirinioetan sortzen diren markoaren barruan, ze azken batean sistema juridiko oso baten barnean dagoen bueno, ba, administrazio modua da tenentziena, eta bukatzeko ba, bebai egingo dizut aurkezpen txikitxo bat Navarrete kulturtalde moduan eta beste kulturtalde batzuekin batera egiten ditugun ba, bueno, ekintzak, zerrako ari diren. Bueno, erabiliko dudan materiala, Eneko del Castillok egindako materiala da, hori argi geratu da dira. Eneko del Castillo, Iruñako gazte bada, oso interesatu bada baita ere, Nafarroko historian, eta blog bat dauka, pero erakutsiko dizu dut ere blog honen helbidea, eta bueno, blog honetan egiten duena da mapak batez ere Nafarroko historiaren hainbat garaitako mapak erakusten ditu konkista zeren gertatu ziren, eta bueno, mapa xinte da eta oso interesgarria. Eta bueno, hemen ikusi duzuena izan ditzateke apur bat mapa, bueno, Nafarroa osoa berak proposatzen duen hau. Bueno, ba, lehenengo zatiarekin hasteko, ba, bueno, dakizuenez, zazpiran da Eurogeta Masoztean urtean horreako batai egertatu zen, enaiz gai luzatuko horrekin, ze badakite ostegunean badaukazuela beste bideo manaldi bat horren inguruan, ez? Baina, bueno, gutxi gora bera gertatu zen da, Karloman hori musulmanek eskaini zioten Zaragozako protektoratua, Karloman opan zen bere armadarekin, eta Zaragozara hiltzean, ba, ikusi zuen, ba, engainatu izan zela, edo bintzat, ziotela, bueno, ez zetela, eman zioten. Orduan, ba, voltatu zen, nahiko umore txarrez, normalaren moduan, eta bidean, ba, Iruñako arresia zuntzitu eta Iruña zakuratu egin zuen, eta bueltan ba Orreagan Baskoie ba armada honen erretaguardia suntzitu zuten, ez? Europako armadaren garrantzitsuenaren erretaguardia. Eta hortik aurrera ja ba Eneko Aritzak horrengo mendean ja 824. urtean eratu zuen Nafarroako erreinua. Orduan oraindik Iruñako erreinua deitzen zen. Momentuan zeuden tensio militarrek ba, eta momentu hortan zegoen joku horrekin muga musulmanekin eta
sortu zuen egen. Eta bere dinastia enekotarrak egon ziren, bederatzigarren mende osoan zehar, eta bederatzeron da bosgarren mendean, ba dinastia aldatu egin zen, enekotarrak jarri ziren, eta hauek hiru mende eta piko egon ziren, Nafarroako tronoan. Eta hain zuzen ere, ba, dinastia horretakoa zen, Antxo hirugarrena nagusia, urte horietan zehar erreinatu zuena. Eta bueno, Nafarroari bere lurraldetasunik zabalena eman ziona. Nahiko denbora gutxirako, baina eman ziona. Eta lurraldetasuna ikusi daiteke, Iñaki Sagredok egin dago. Bueno, mapa bat zegoen, baina... Bueno, Iñaki Sagredok egin dago mapa bat, rasteluena. En fin, Navarraldetik uste dut erosi daitekela, eta... Iparralde, zen gutxi gara bera, Pau Erarte, ekialdetik Huesca, mendebaldetik Burgos, Santander, eta, bueno, hortxe ere zuen korreturik ikusteko, ondo zegoen ikusteko Aizorrotz, Arrasate, Elosuako gaztelua ze, bueno, zede situazio ez, zorketan estrategik ordu, bueno. En fin, ba, orduan, amabigarren bandera jongo gara, orain. Bai, lehenengo erregea, 1994an, Gartzea, bueno, Beatriz Artzailea, edo jarri zen tronoan, Nafarroako tronoan, baina Alfontso Gaztelako erregeak ba, behartu zuen pasaiotza egitera. Bueno, esan behar dut, amabigarren mendean, mediko bat askatzu behar zela, eta apur bat, gama nahi zela esaten, sartu barik detaile gehi egiten, Hogeta maseian, Ramiro, Aragoiko lurraldea, bueno, administratzen zuenak, Bartzelonako kondea lagunduta, ba, Aragoi separatu egin zuen Nafarroatik, eta urren urtean, hogeta mazazpian, ba, jada, Nafarroako, ozen, Aragoiko erreinua jaso zuen, eta ja, ikusten dintzen zuen data horietan, hainbat itun egon ziren, Nafarroako, Gaztelako eta Aragoiko erregeen artean, Nafarroako erreinua egin artean egin artean. Hau da, ez da zuen ikusten dira. Neko gara egin dako mapa bat, ordukoa, hemen ikusten da, 1996ko data horren aurretik ikusten. Zelako lurraldetasuna izango duken Nafarroak eta urte horretan bertan kendu zitzaion zatia arantzaz edo. Eta ordu da beste bi puntu ere Errioxa aldean hori dira komentatuko dugu, baina bueno, puntuan izatea komendi da Logroño eta Alfaro dira, baina bueno, hori dira ego. Bueno, gero dago Antxo jakituna, Antxo seigarrena. Honek berrogeta mazortzian lortu zuen, basaiotzatik libratzea, Nafarroa. Eta, hirurogeta bian, errekuperatu zituen, ofentsiba militarraren bitartez, ba, gure baldea eta Rioxa. 1977an tregoa bat sinatu zen Nafarroako eta Gaztelako erregeen artean, Titeron, 10 urterako bakea sinatu zen eta Gaztelako erregeak bueno, baitu nau ez zuen erresperatu, ikusten dugunez, ikusten dugunez, ikusten dugunez, ikusten dugunez, ba, tregoa apurtu zuen ez, inbaditu zerren. Eta, 1979an, Errioxa guztiz galtzen da. Dena dela, honen azken puntu honena komentatu behar da beste gauza bat, Londresko laudua, baina hondi beste toki bat eman bodiogu. Bueno, eta baita ere, gara egin bezan, bidean ikusi dugun bezala, foruak ematen dira ez. Gasteizkoa, Laurogeian,